Modu sostengarrian erabiltzen zirela basoak, baina galdetu dit, gutxi gora bera San Jose kaleoia egiteko, zenbat hektarea baso erabiltzen zen. Zenbat egur, zenbat hektarea. Bueno, hektariatan ez zuten kalkulatzen, ze egurraren hautaketa oso selektiboa zen. Ordukuten zian, zuhaitz batetik bestera. Eta, baina bai kalkulatu dela, olako itxasontzi bate, beharko zitula bataz beste 4.000 bat aritz. Aritz. Bai. Baina hektareatan ezin da kalkulatu. Ez. 4.000 aritz. Bai. Gero kontutan hartu behar da, aritz bakoitzetik hartzen zituztela zati batzuk eta gero sobrantia erabiltzen zala zuegurrarako eta hainbat erabilerarako. Garai hortan ez geneukan petroliorik, eta energia hortik anatatzen zuten basotik. Orduan, esan gauza bat guztiz, gaina jasangarria, Euskalduna bereiztu zian, zeukatelako silbikultura teknika berezi bat, eta belaunaldiz zaindu iten zian basoak. Oso modu jasangarria, baina... Bai, hori irudi batzutan. Beldurgarria, ikusi dan bezala, ez nola. Bai, baina hori da, baina hori galdu inda, baina oindikan badaudeola teknika horren zantzu batzuk, baina badakiguna da bereziki ondo zaintzen ziala basoak. Ez geneukan besterik, hemen mendi hauetan aritza eta meategia geneuzkan, burnia oso ona baita ere, eta biak ustarturik itxasontziak egiten hasi zian, ez bai zuten besterik, nola baita esatearren, hortaz ere igual Xabierrek esango du pixka gehiago, baina hori izan, ez zegoen nekazaritzarik. Orduan, eta itxasoa hemen aurrez aurre, itxasontziak eta itxasua. Zure azkenari lotuz, Xabierri galdetu nahi, azken, zuk aipatutako azken gauzetek lotuz, Xabierri galdetu nahi nioke, hemen omentzen Silicon Valley, ez? Oaingo Kaliforniako Silicon Valley omentzen, untzi gintzen, hau, ez da? Inguru hau. Bai, hiri Xabier Alberdi. Alberdi. Eta behin entzun izun, esaten zenula, armada inglesaren kilak, ez da ginola azten zaion, hemen getarikoren batek asmatu omentzuen, ez? Edo diseinatu. Bueno, bai, zuk gaitatu ezun inglesan kontu hori eta da hemen dokumentalan azaltzean Gaztañeta, Antonio Gaztañeta da. Antonio Gaztañeta beha mutrikun jaiua 1650 hau da, mazazpigarmende erdialdian jaiua, eta azkenian da, mende terdiko ontzi ozeanikuak eraikitziaren tradizio baten ondorengua. Mende terdi zera matzaten bere aurrekuak ozeanotan nabigatzeko espezializatutako ontziak eraikitzen. Horraitatu da ez, terranoa juteko, mundu eguelta mateko elkanok, bestea beste, eta bar. Tradizio horren, zera jasoko, hori guztia jasoko, eta behagin gauna da, amazpigarren mendia da, razionalismoaren mendia da, ez, Descartesen eta mendia da, eta behagin gauna da, jakintza empiriko hori guztia teorizatu ingau, eta, nolabait, metodo teoriko bat garatuko du itxasontziak eraikitzeko. Horrek noski Espainiar monarkiako ontzigintza mutur-muturian jarriko, eta konpazio batea Inglaterrako, Holandako itxasarmadek kopiatu zituzten bere diseinuak. 18. mendeko neurri hauntieneko gudaontziak eiteko. Portsmouthea jute zaztenian, urna jute zaztenian, igual zuetako batzuek izango zian, urna jute zaztenian, tan ikusiko zuet Victory ontzi famatu hori, Nelsonek erabildi izuna Trafalgargo
gudu hortan, ez? Inglaterrantzako hori da, Trafalgar da, ilea, ez dakit, batailua, ez? Trafalgar Square, handak jarrita Nelson baten gainean, ez? Kolumna baten gainean, eta, bueno, itxasontzi hori, Victory, dala hango batalla hortako heroia, ez? Arreskio batalla horren ondoren ja Britaniar imperioa da el imperio indiskutible munduan, esango genduke. Bueno, itxasontzi hori da gaztaineta bat. Itxasontzi hori da gaztainetaren diseinuak kopiatuta ere egitako ontzi bat. Zerbait banuen buruan. Eta, Ibon, zer izan zaik ondotxo ezagutzen diat zein ez dela bat ere erresa olako dokumental bat egitea, eta zer izan zaik zailina dokumental hau egiterakoan? Bueno, aurrena baietz esatia. Aurrena baietz esatia dokumentala entzutea. Baietz esatia zau da hori joko udalan proposamen bat. Nolabait hori joko udalan nahi zion herri joai. Nolabait, bueno, balio bat eman, herri joan inguruan errelato bat eraikita bar da bar, nerean ajontzuten, askatasun guztiakin, zerbait egin nahi zutela esan ez. Zerbait zer inorketzekin erantzuten. Eta nik esan nien bi aldiz ezetz. Nire burua gauza ikustez nulako hau dana, gai bakoitza berez da dokumental bateako, aurre historiako altxerriko kontu horrekin, arrantzarekin, burdinolarekin, hemen 5 minutun bota deun gai bakoitzarekin, hemen daude dozenaka tesi daude, orduan nire buru ikusten nuen, ez ezen honi heltzeko nola ba. Orduan bi aldiz ez ezan nuen, eta junitzen pasaia atzalde baten, gaur bezala, gizon horrena, ez ezateko eta baiezkoak netorren nintzen. Bi ordu egon da, ezta? Orduan, esan berdet, hemen gertatzen dian, olako gauza itxasondarean ingurun gertatzen nahi dan iraultza honen atzen, eta ala esan berda, ala dalako nire ustez, alba hola, eta xeba egote, eta alba holaki danak daudela. Zaila izan zen, baiezko esatia, sumatze zalako hemen zertzion. Eta gero nabarmen zailena, hona ipatueten hau guztia, nola ekarri ordu betea. Ordu betea, ze hau 2 urteko lanketa bat izan da, baina grabatzen hasi ginean urte terdiren ondoren. Nik ez nekin nundik hasi. Eta netzako hemen nik ateraten ondorio haundina da, gure ez jakintasuna, ze tamainakua dan, alegia. Hemen ikusi duen herri jontan, nik 22 urte pasaitut atzia eta aurrea, arraunen, edo nagorek ere bai. Eta ez dakigu ezer, hoi da gure gizartia, netzako hoi da lehenbiziko mezua. Arraunlari bat, gaur egun, asko lehokeitzeiteko, horregatik nahi nuen arraunlari bat, baina ez kompetizioko treneru baten. Irutzeitelako, arraunlari batek, baina hobeto, inorkestula erakusten, bai, nola bizigean gure iraganari, bizkarra manda. Horri bili, atzea eta aurrea, 30 urteta, arrastoik ez. Ez dugu jaso, ez da transmititu. Ez dakigun nun bizigean. Orduan, gaina izan zen, nahi impactantia, benetan impactantia entzian, entzun nilonen arkeologuai, esan ez, duela 38.000 urte hor gaziala gizakik, bisontek zeudela, hartzak zeudela, eta berak esaten du, askotan esan dezategu gezurrutan nahi da, segurazki Europan animaliak irudikatzen dituzten pinturari irudirik zaharrenak, hementxe, altxerren, itxe ondon, literal, itxe ondon, eta ez dakigu, eta horrek irutzezet meziula zebat, ez da? Hausnarketa, orduan, hori gertatu zaigu, azpigai danakin. Pirata bakar bat ez da usartu, dago ikeragarri zer dan. Orduan, aurrena, Xabier batena jonitzen, da gero beste Xabier jonitzen. Eta Xabier egaltu nuen, Xabier, mozkortu ingo nauk. Hemen, zer daude, 2 gauz, hau kontatzeakon barrun behar duan, eta Xabierrek, argi eta garbi.
berezitasuna, balearrantza, eta batez ere, ontziolak. Horrek egiten du, herri hau berezi. Orduan, nola baite, abia puntu horrekin, aurre historiak, burdinolak, arrantza xantirekin 5 minutu jorratu dugu, ez dakit, gero benetan deigarria eta nahi aberazgarria eta pentsatzeko ere mateitena da baserria eta itxasua, hori jo bezala zarautzen izango nuke, nola ustartu gehan, hemen kostan bizi garen on, Aitona Mona eta Birraiton baserritarrak dira, topikotara nola jutegan da gara orduan, galderari erantzunez, zailena, erotu gabe ordu beten diskriminatzia, eta gero ardura, ez da? Nik, eta gaina, nola baite aurretik, hori jo zelako horri txiki batean, zerreinez, honen gurun, audiovisual baten, da ardura, ze sartu, zerrez, hori, zailena hori. Bai, Xabier Agoteri. Kaixo, Joseba. Arratzaldeon. Ez da preparatuta, Sorpresan harrapatuko jot. Gu fizikoki idea bat iteko, esan dezu San Jose zenbat arbolera bizian, fizikoki idea bat iteko, guain gehienak ezautuko deu San Juan, San Jose zenbat aldi izan San Juan? Zango nuke, taz beste 8-10 aldiz handiagoa, San Jose. Bai, volumenian, ez luzearan. Ez dira hainbeste nabarmentzen luzearan, baina bai kapazidadean, volumenian. Hori da. Eta San Jose oso famatua da mundu mailan esan dugun bezala. Harrigarria da, mundua garrantzia ematen diola, bere baitan duen zilar guzti horrengatik, ez da. Baina hori, lehen esan dugun bezala, beste altxor bat dago, eta da Euskaldunak mendetan zehar garatutako ingenio hori, ezagutza hori, izan txalako ozeanoetako puntakoena. Hola, eta ni bakit hori askorentzak gehiagikeri bat izan daitekeela, ze hain zuzen, ikasi dugu beste muturreko kontuak, ni goatzen naiz, eta igual nien hemen ez naiz izango gazteena, goizarrena esan nahi dut, eta ni aurra nintzanean, goatzen den nola, esaten ziguten, Euskalduna ginela, herri triste bat, hola, Ameriketara junber izan zuen ardiak zaintzea, eta hori horrela izan zen, 19. mendean. Baina gero interesatzen baldin bagera pixka bat gure herrian historiarekin, kontuatuko gara atzera egiten baldin badegu, beste mutur bateko kontakizunak dauzkagu. Eta ni oso kontakizun zalea naiz, oso itxarzalea baita ere, jakina, eta biak ustartuta, ez de sekula ulertu, nolatan, ez diogun gure kontakizunari eutxi. Hemen izan dugu bat, herrio dokumentalarekin. Ibon berriz ere zoriondu nahi dut, egiten deten bakoitzian bezala. Zeriutzen zait sekulako lana indula bihotzetik, ikusten da bihotzetik, maitasunetik indako lana da. Eta ez naiz sekula aspertzen da, izango da 6. aldia ikuste detela, ez dakit. Baina olako gehiago beharko zian. Ez detu lertzen, ikuste Euskalduna kolektiboki daukagula garunaren zati bat atrofiatuta, sentitzetola esatearren, baina sinistuta nago, ez digulako eusten gure iraganeko onditasun horri. Sekulako onditasuna izan duen herria gera, ikaragarria, benemetan. Baina beti kosta egiten zaigu hori sinistarazten. Jendeari esaten zaionean, ez da kosta egiten da sinistea. Eta pena bat da, ze gure herri txiki honek, pentsa 1 kilometroko kostalde honek, zenbat eman duen, ikaragarri. Ni ziur nago daukagula mundu honek eman duen itsas historiarik edarrena. Baina, zalantzari gabe, nik hola pentsatzen dut. Eta hala ere ez diogu eusten horri. Ez zaigu bururatzen aukera bat izan daitekela herrigintzari begira, ez? Ze horatzean dagona da ekintzailetasuna, hor dago
mundua jateko sekulako gozia, argi dagona da, ez zutela bat ere beldurrik itsasoko edozein erronkari eusteko. Eta izu zen, balioie dia gaur egun gero eta urriagoak dienak. Hola da, zoritxarrez, bizitza ziklikoa da. Gora berak ditu, eta nik uste dut gure itsas historia dala sekulako inspirazio iturria, sekulakoa. Eta horri utzi beharko geniokela. Aipatu duzue, Euskal Herria, hemen Oria Ibarra herriua deskribatu da, baina Euskal Herria esan duzue. Zabalago dala, badago horre Urdaibai, Urola ibaia, Deba ibaia, eta bar. Eta, zuek gehiago jakingo zue, baina horre izango ja beste batzuk olako ikerketak edo olako dokumentalak aterako lituzkenak, ez da, beste leku egiten ere. Ez dakit zuek hurbildu zeaten, nik ustean dut baietz, baina, bueno, kanpo irikile izango da, ez? Beste ibar horiek guztiak kontutan hartuta. Bai, motxian, honekin tokatu zaigu, batea eta beste ibiltzea, eta esate bateko guk, pixka bat, edo urteterrin aztertuta, bilatu baldin badeu, bai? Nik zalantzik ez dakat, eta jende honekin deon da, herritanak, zarautzen bertan, bai? Edo ibarretan zer izanik ez, Urdei bai, negozien bazarretan Euskal Herri oson, zer ote da hon? Inungo zalantzari gabe, iruti zaite, baietz, kontua da, nolabaite jartzia, gure ondare hori, gure iragan horri, begira, esate baterako, eta ez nahi zai bakarrik artxibotara junda begiratzeko, ez da? Hemen gure itazanak, esate baterako, bale zurrak non dauden, sekula esan ez, hau iten hasi ginen arte, bai? Alegina, horre motondo ingurun, hor, errekazulo batea joan, eta hor, baziala, etziala, eta aite galdetu eta, hor, bale zurrak zuek eta, hoxe, gaietz, gu motikoz korra ginala, eta hau bat bestia. Baina kontatze ez, ezta? Eta nik ustet, bada hola, asko da hola, baina ez deula kontatzen. Bizkarra eman da bizik gala. Eta Xabierra izan dunakin lotuta, hor interruptoriai, herri bezala, klikin berko geniokela. Mitok eta topikok eta bai ondo, baina, ia, histori mailan zer da, behiratu. Kaixo, Gabon. Nik batetik Xabier egoteri esaten dut nian kontakizunak gustatzen zaiola, neri ere bai. Eta hor dago kontakizun bat, irakurri nun Klaveria, Inigo Klaveria, kasetaria eta idazlea, eta idatzizun liburu bat, Amerika y los Vascos. Eta hor aipatzen du gauza bat, Xabier Albertekin komentatu nuna bere garaian, ez dakit, zinde demostratu, noski nik ez dut irakurri, baina 1300 eta 1975 hor joko balea izatzaileak gertatutako pasadizo bat trenuan. Eta aipatzen du, urte hartan, negua jazatorrela, prestatu ziren hor jotarrak itzultzeko beste urtetan bezala. Nahi duzan, ja han zaudela aurreko urtetan. Euskaldun gehiore bazaudela. Eta agurtu zirela Indiar mikmakekin, eta itzuli zirela horioa. Urrungo urtean, udaberrian, iritsi zirenean, Indiarrak eraso egin zioten. Eta ez zuten ulertzen zergatik. Zan zuten, baina beti ondo konpondu gera. Egin dugu gure tratuak, elkarre trukeak, eta zer gertatu da hemen. Eta joan ziren, galdetzea, zergatik erasoura. Eta zan zieten, berak aldein da geho, oraindik Euskaldun batzuk zaudelan, tartean bermeotar batzuk, eta haietako gizon batzuk, emakume indiar bat bortxatu eta hil egin zutela. Eta noski indiarrak azerre, eta ura estrapolatu zuten Euskaldun guztieri. Orduan, nola bait, argitu zuten egoera, eta berriro egin zutela pakeak.
Nago dago, 1375, kolon iritsi baino, 100 urte lehenago. Eta Xavier Alberdi, irekin nago komentatzen eta esan guan, ez dagoela, ezin dagoela, dokumentu hori zerbait badakikela, baina ezin dagoela demonstratu nola dagoan. Horren berri zerbait badakizute? Bueno, azkenian, historia hor dudan dauna, bueno, jokuan dauna da historia nola eraikitzean. Ez? Errelato honek gaitatu, errelato horiek nola iteian. Ez? Nik idatzi dezaket naetena. Ez? Eta argitaratzen baldin baie, aurrea. Kontua da, aipamen guztiak ez dakaela balore berdina. Eta gainea, nik topatzen baldin baie dokumentu batian, aipamen bat, aipamen horrekin bakarrikan ezin dut aurrea egin. Nik aipamen hori ikusi berdet beste dokumentu batzutan, beste iturri batzuetan, adiez, arkeologian, udana dalakuan, topatu behar ditut, beste datu batzuek aipamen hori berretziko dutenak, aipamen hori ontzat emango dutenak. Orduan, bueno, hor daude ez, mito pila bat dabe eta nolabait herri askoek, batez ere 16. mendea eskeoztik, Europako herri askoek, Amerikaren aurkikuntza nolabait medallita hori saiatu zian ben zean jartzen, ben paparrian jartzen, ez? Bueno, nik irakurritan hau italiko liburu bat, geografo bat, 16. mende erdialdekua, eta harrak esateu dokumentua dabela Venezian, 1240 ez dakize urtetagoa, esateuna Venezianoak jute ziala Ameriketara. Terranoara jute ziala, tandigan ekartzen zuela bakalioa. Esan nahetena da, medallita horiek jende pila bate jarri ditula. Gu izan geha lehenengua, gu junginan ez dakize, gu junginan ara etorri ginen, geho gauza horiek konprobatu inberdia. Orduan, bueno, guengoz bainepin, eta, bueno, ez litzake harritzeko izango egunen batean beste datu batzuek topatzia, baina guengoz ditugun datuak dianak. Eta gainak, historiaren sinisgarritasuna zuk zerbait adirazi nahi desunian, zuk esan nahi desunian, gizon honek esan duen bezala, Euskal Herrian ere ikitzezian ontzi ozeanikoak bakarrak ziala munduan. Ja, hori botatzia, hori inglesei belarrian ondoa botatzia, o holandesei belarrian ondoa botatzia, o frantzesei belarrian ondoa botatzia, ikaragarria da. Orduan, hori botatzeko junberdezu, hori ondo sendotuta. Hori bota, eta gainetik anazten baldin basea, eta gainea gu izan ginean Ameriketa kolon baino 100 urte baino lehenu iritsi gineanak zehestak ize periodistak idatzizun ez dakinun, hor aizeana da zure burua harriak botatzen. Konprobatu, eta konprobatzezunean, orduan esan. Nio bitartian, ez. Hobeto da, gauzak berdan bezala frogatu, eta haiek esan. Bueno, lehenengoz, zorion du, azten azpi, ni Zumaiarra naiz, eta 13 urte da mazkit hemen, baina, bueno, nik nire gaztarora eramaiazu, hola xebitze ginean beduako herriberaetan, ginen olakotxe txalupa bat, txakurak iribitzen gintzen ni orduan, eta, bueno, beti ezagutu izan ditut txanalak. Han anguleroak egoten zian, bai handila, akarrak, bai atxikit montxa, puntzeta, bihortzeko gantxea, eta hori ikusi izan dugu. Bueno, han hartadikoak adibidez, ibili behar izate zuten, mendi huelta eman gabe, ura izate zan, errepidea, ura erreka izan da hemen bidea, ez da? Trenbideak eta errepideak eroskoak. Eta han iten zuten bedua pasatzen zian, astoa kargatzen zuten, eta astoa ikasita duten zan txanola sartzen. Eukitzen zituzten tokik, eta pasatzen zian beduara, eta gero handikan
Gustatu zait asko. Bueno, ez dut hortaz jarraituko, zetik oso antzekoa da urola. Urolare izenare urak motzen duten olak, ez? Badia errota asko eta errotan aldamenean, zanburniola, ez da? Hori, gehien bat, jauntetxian nola izate zuten. Galdetu nahi nuke, Albertiri, onbeste jaki eta onbeste arraita zea, eta hemen garrantzia izango zuten gezaltzak edo gatzak, ez da? Gatz tokiak ekarri berko zan gatza, igu zagardoa hartu bat ekartzen zela, garrantzia handia izango zuen gatzak, hori da, zerbait dakiru? Bai, noski, gatza funtzesko gai bat zan, frigoritiko iketzen, ez? Eta, hor, aipatu diabak, juteziala terrano barat da bar, eta bagailu baite zuen lehortzeko horna pixka gatzatu itezan, ziren gatzatu, eta gero lehortu. Eta hori bezala, hemen bertan harrapatzezian arraiak, sardinia, antxua, gatzatuta ez salasoiko antxua guk jateon gaur eguneko salasoiko antxua, baizik eta gatza jela bota biharrian gatza botatzen zitzaion, eta hola emate zuen, Iruñara, o Gasteizea, o Tolosara, ez? Otarretan jarreta. Zergatik, gatzak umedadia kendu ite jolako, ura kendu ite jo arraiai, orduan iraupena bermatu itezu. Egun batzutan irauteko aukera emate jozu. Gatz hori nundikan ekartzezan? Hemen bertan etzan iten gatz hori. Eta zergatik etzan iten gatz hori? Itxasua bertan da gau, baina etzan iten, bestiak beste biharrek ezakaelako. Horrek adirazte du baitare noiztikan, ez dakiu noiztikan, ze ez dakau inungo dokumentazio aipamenik, ez dago forroga arkeologikoik, ez dago ezer, hemen kostaldian gatzagaik zehonik, gatza itezanik. Jute, malimagea, ez dakit, Atlantikoan zehar, jute malimagea Nantes inguruko loirako itxasoratzeko une, gerandete inguru horietan dana gatzagak. Kriston gatzagak dabe, egualdea jute magea ere bai, Kadiz ingurura, tango estero horiedanak eta gaur gunean arraiak izentzeko ibiltzeituena, garegatian horiedanak gatzagak zian. Hainbeste dañoko harremana izan du gure herriak itxasuakin, eta noiztik ez dakiu, egitea esan da, ez dakiu, ez dokumentuik ez da, gatzak kanpotik ekartze zuela. Asko ze egokio, merkio zan, egun bateko birian, bi eguneko birian, Nantestik honea, pare bat egun. Ontzi batian, tonaka gatz ekarri, hemen iten hasi baino, gatza iteko, hemen gatza itezan, lehintz gatzagan, gatzagan, anitezan, baino gatz hori oso garestila esan. Gatz hori oso garestila esan, ze gatz hori lortzeko anateatzen urgazi horrei gatz hori kentzeko dorlak izeneko, dorleta gama horretik handagoan, dorlak da bezen tokila, dorlak zian nola baiteko pertza handi batzuek zuakin ura evaporatuaz gatza lortzeko, alegia gatz hori garestila esan, erregaia bertzulako, kombustiblia bertzulako, egurra erabili bertzalako, gerandeko gatzan, han zabaldu, eta han itzuen zuegurrikan bihar gatza lortzeko, haize tokiak. Gatzak berdu haizia. Haizia da, batez ere, zate euskilea, haizia. Haiziak lehortzitu, erropak gizikitza ditugunean, zean, haiziak lehortzitu ez. Eta gu ez geha haizetoki batian bizi, gure lurralde hau ez dakau etengabe eguneroko haize hori, Kadizea juten balimagea, egunero etengabe haizia. Juten balimagea Bretañara, egunero haizia dakae. Orduan, asko zen merkio eta arrexo zan, handikan gatza erosi, burnila geneukan, nahi gaina burnila bialdu, gatza ekarri, iritsi zan momentu bat, ja 16. mendian, hainbeste dañoko
apreziazioa zakan gaina, burdin horrek, ja hemengo itxasgionak alperture intziala, tetzien juten behak burnila hartuta gara, baizik eta hangoak etortzezian behen gatzak inonea, eta gatzan Turkian emate zuen burnila, eta beste gauza batzuek emate zituen. Baina bai, funtzeskoa zan gatza, bai, eta gatzakin batea, beste hainbat gauza ekartze zituen hor batez ere, honea batez ere gatza handikan etortze zan, Bretania aldetikan, bertati berta daolako, ez? Andaluzitikan, Lisboatikane ekarri ziteken, baina Finisterre pasa berda. Finisterre pasatzen ez da harrexa. Finisterreaino iristen kostalde hori guztia remontatzen normalian aizian kontra inberdan navigazio bat da. Egun asko berdituzu, igual molle batian geldikan egon bertzean Galizian egualdi honan zai, eta gero handikan honean etorri berdezu. Nantesen txalupa bat harto, 2 egun, 48 orduan, Donostira, nahiko gatza. Bueno, eskerrik asko, 60 eta bukatzeko, beti egiten dugu oparitxo bat, baina aurretik nik galdetu nahi, Xabierri ia agote jaunari ia primiziaren bat botatzen digun. San Juanekin, primiziarekin, primiziaren bat. Bueno, besteak beste, okurritzen zaitena da, esatea, maiatzaren 5ean masta jartzera goazela. Zorno. Adibidez. Zorno. Eta estek eraman behar ibon travesiara. 2 hauek etorriko dira. Eta hemen daude beste batzuk bai. Pentsatzeet, bai. Oindikan ez geha hasi tripulazio antolatzen, baina iritsiko da momentua. Kanadan gogotsu daude, guri harrera egiteko, eta gu baita ere arantza juteko. Orduan izango da abentura handi bat, motorri gabeko itsasontzi hortan, eta dana izango da garai hortako bizimodua berregitea. Hori izango da ikasketa. Zoragarri. Ibonek zerbait ez nahi du? Eskerrak eman, etorri zaten da noi, noski. Zautza etortzeko, hau, dokumentalatea genuen, berezi intentzioa eta asmoa genekan auzo herrira etortzia, bai? Azkenen, berdinak galako, baina gure ezberdintasunak bazkaulako, harremana dakaulako biherrik, eta interesa handu genekan, honea etortzeko. Igildon Donosti non geha, aian egon gina, usurbile egon gina, eta zauzkua, udalan bitartez eta posible izan, eta hemendik eskertu nahi dut, Zarautz honek induen esfuertzua, gu hemen egoteko, Fernandoren bitartez. Ana Belen. Yeah.